Amar, azkenean iritzen zu garaipena pausuz lortutakoa, 3. postuak lortzen hasi zinen, pasaren astean 2. eta gaur Euskaldun Txapelketaren estreinua zuretzat izan denean, garaipena lortu duzu Euskal Herrian lehiatzea. Gainera gogoratzen dut duela ja 3 urte hemen garaipenaren lortu zenuela juniorretan, gainera kostatako garaipen izan zen, denbora asko garaipena lortu gabe, eta berriatuan berriz ere garaipenarekin topo egin zenun, eta berriz ere, horrela inazu berritxun irabazita, zorionak. Mila esker, hori da, denboraldi hasieran, 3. postua 3 aldiz lortu genuen, ez genuen lortzen garaipena, beste egunean iztondon, taldeak kristolan egin zuen ni garaipena lortzeko, baina azkenean pixka zaila jarri zigun, 2. postua lortu ginen eta Kopa Espainiako lidera jarri nintzen, eta gaur berriatuan gogo asko nitu, lehenengo lasterketa egiten nuen Euskal Herrian eta garaipena lortzea izugarria da. Mila esker ematen dio taldeari, azkenean nirietan konfiantza jarri dute egunero eta eskerrak ematen diet. Oroitzapena genuen iasko berriatuko lasterketa oso gogorra izan zela, gora bera askorekin 1000 kurba oso zaila izan zen, gaur eguraldiak ondo hartu gaitu, eguraldi onarekin izan gara egun guztian, 1000 kurba ez da hain erabakigarria izan, eta esan dezakegu gutxi gora bera lasai ibili izaztea azkeneko kilometroak arte. Hori da, taldeak oso ondo jokatu dugu, ni leri lagundu nahi nion, eta 3. igoeran ritmo gogor bat jarri dut, bera eraso jo du eta aurrera joan da. Pena iesaldia azkenean ez dira iritsi, zeba bera garaipena ere merezizun, eta gero nire ni jodet, bakarri joan naiz, eta gero lasai jaitsi naiz eta metara iritsi naiz. Azterrikan gora erabaki da beraz lasterketa. Hori da, ni kilometro batera nire erasoa jodet, eta bakarri joan naiz metartzen. Sentsazio orain bai garaipena lortuta, beste egokitu da, ez? 2. postua oso ona da, eta izan da gehiago, baina besoak altzatzea berdin da Espainiako Kopa edo Euskaldun Txapelketa gehigarri bat ematen dizu. Hori da, azkenean besoak altzatzea beste sentsazio bat da, gainera esan dizudana. Taldea kristolan ari da egiten aurten ni postuena lortzeko, eta azkenean hau beraintzat da eskerrak emateko. Zorionak. Zuri, eskerrik asko Jorge.